Kaixo artistak, gaur gai garrantzitsu bati, bai, emango diogu hasiera, adimen emozionalari. Ta lehen hezkuntzan nola landu. Ni adibidez lehenengo mailan nagoenez, ni orain egiten ari naizenarekin, hasiko naiz. Baina beno, jakin dezazuela pilo bat material daudela eta aukera. Ordan adimen emozionala lehen hezkuntzan. Posiblea da lantzea? Bai. Beitu bere Gasteizek jarri zuen hor, atxikitu zuen, Gipuzkoako Foru Aldundiak, jarritakoa, adimen emozionalarena. Eta bueno, gaur ni lehenengo zikloan zentratuko naiz, baina jakin dezazuela aurrezkuntzarako, DBH-erako eta batxilergorako ere dagoela. Gertatzen dena da, naiz eta gehienok, noizbait entzun dugun eta ezagutzen dugun, pentsatzen dugula bakarrik erabili behar dela eranskinena. Eta eranskinen dokumentuan, lorearen dinamika agertzen da, ikaskideek horrela ikusten naute, dinamika batzuk eta jendeak normalean pentsatzen du hauze dela bakarrik, lantzeko dagoena, lantzeko aukera. 5 pasei edo 7 dinamika eta orduan azten badira, jaurrian edo azaroan jaia bukatuta edo lehenengo 3 hilabetean. Oso interesgarria dira eranskin hauek. Baina eranskin hauek material batean oinarritzen dira. Eta material hori non dago eta non hasten da? Materiala hauze da, bai? Eta ez da irakasleontzako gida bat bakarrik. Hor material guztiak agertzen dira eta dinamika guztiak eta azalpen guztiak, begiratu. Ni zuzenean, honetara noa, azalpen pilo bat daude, eta abitu nola aurkezten den, bai? 5 ataletan banatzen da. Nor naiz ni, nik bideratzen ditut nire emozioak, gustuko dut nire burua, lagun ona naiz, eta bizitzeko da ongizateako trebetasunak. Horrek ze suposatzen du, lehenengo eta behin, kontzientzia emozionala dugu dugula. Bigarrenik, emozioen erregulazioa. Hirugarrenik, autonomia emozionala. Laugarrenik, giza abileziak, eta azkenik, bizitzeko trebetasunak. Orduan, begiratu zenbat dauden, ezta? Adibidez, nor naiz ni kontzientzia emozionala. Zer sentitzen dut, nolakoa naiz, egunero sentitzen ditut emozio ezberdinak, nola ikusten naute besteek, bai? Beraz, horren barruan, helburu batzu daude. Eta adibide gisa, jar dezagun lehenengoa. Zeintzu dira helburuak? Emozioez jabetzea, izena jartzea, sentimendu eta emozioi era positiboan aurre egitea. Eta lehenengo jarduera zein da, bikoteak aurkituko ditugu, baina zuek jakitea pilo bat daudela, ezta? Eta eranskinetan agertzen den lehenengo dinamika, lorearena hementxe dago, 3. Orduan, baino lehen beste 5 daude. Orduan, ezagut dezagun lehenengoa, bikoteak aurkituko ditugu. Hau da normalean, hasieran emozioen gaiari hasiera emoteko, gure umeek oinarrizko emozioak identifikatzea, ezta? Aukera pilo bat daude, normalean jendeak koloretako monstruarena ikusten du, gero lantzen ditu, edo Inside Out del Revés filma ikusten du. Eta horrekin batera, dinamika baten bat. Orduan, dinamika honola ditzen da, lehenengoa, bikoteak aurkituko ditugu. Orduan, helburua zein da, umeek oinarrizko emozioak ondo ezagutzea, ezta? Eta horrela identifikatzea. Besteen artean, iritziak entzunez, eta guzti. Orduan hemen, emozio batzuk aipatzen dira, oinarrizko emozioak, tristura, poza, beldurra edo maitasuna. Nik hemen esango nuke bat falta dela, haserrea, eta orduan 5 emozio ditugu. Orduan, kontutan hartu zenbat ume dituzun. Nik adibidez, 26 ume ditut. Orduan, 26 ume egonda, tristura, poza, beldurra edo maitasuna, gehia, haserrea, 6 aldiz jarriko dut, 4 soberan izango dut, baina hori, helburua zein da, ikasle guztiek, txartela bat behintzat izatea. Orduan, ikasle bakoitzak bere emozio txartela izango du, irakurriko du, eta ezer esan gabe emozio hori, keinuekin, itxigabeko komunikazioarekin azaldu beharko du. Eta behin eginda, bakoitzak besteari entzungo dio eta agian asmatu behar dute, jolas bat sortu aldugu, zer egin beharko du, bere bikotea topatu. Orduan, ikusten duzuenez, aukera pilo bat daude. Nik adibidez, egiten dudana da, haiek antzerkia egitea eta horrela desberdinak daudenak ezagutze ditugu, eta horrela ondo basatzen du, baina bigarrenean hementxe proposatzen dena. Haie bakarrik keinuekin egitea eta bere bikotea topatzea.
eta ja behin topatuta binaka jartzea. Gertatzen dena zein da, nire gelan ebiaz 26 eginda, 3koteak, 4koteak, edo gehiago. Orduan, 2koteak, 3koteak pentsatu, jolas eta dinamika hauekin gertatzen dena da gero gauza pilo bat egin daitezkela. Bai? Baina gero gauzatxo bat, dinamika bat behin eginda, nire uste apalean, 30 minutu jartzen du, orduan tutoretza edo balore saio batean, ezta? Garrantzitsuena da gero hausnarketa egitea. Eta horretarako, hausnarketarako, nik normalan egiten duena hauze da. Bizi sentitu pentsatuta ikasi. Hori Euskal Girotxe Barnetegietan ezagutu nuen. Eta, agian oso konplexua da eta txiki gauza gehiagi daude, baina behintzat, ze sentitu duten eta ze ikasi duten honekin, bai? Baina, gehiago nahi baldin moduzue, hauze. Nola bizi izan dut ekintza hau? Ze moduz momentu bakoitza, bizi. Sentitu, zeran sentitu nahi jarduera eran zer? Da zieran, da maieran? Pentsatu, ze pentsatzen nuen egingo genuela, ze espektatiba nituen, eta gero azkenean ze. Eta azkena ikasi, ze ikasi dut honi esker. Orduan zuen pentsatu, bakarrik sentitu, ikasi, baina umeek beraien iritzea esatea. Horretarako agian pilota bat euki, eta besteari pilota pasatuta, esatea zelan sentitu diren. Eta horrela dinamikak bere zentzua izango du. Orduan, 30 minutu gogoratu hausnarketa barne. Orduan, erabilgarri egingo zaizuelakoan. Gauza gehiago jarriko dizkizuet. Web horriak eta guzti ere jarriko dizkizuet. Zeo zer galdetzeko dugu baduzue, iruzkinetan jarri. Beste bat arte, agur.